Donostiako udalak isuna ipiniko die bizikletan behar bezala ez dabiltzanei. 50 euro ordaindu beharko ditu espaloian dabilenak eta 200 euro mugikorrez hitz egiten duenak. Bilduk argudiatu du bizikleta garraiobide espainola dela eta neurri honekin jendea euskal garraiobide herrikoi eta parte hartzailera itzuliko dela. Astoa! 2016ko kultur hiriburuaren zutabeetako bat izango da garraiobide euskaldun eta parte hartzailea. Horretarako, kanpaina abiatu dute jende adierazgarriarekin.